Ongi etorriak laugarren saio honetara. Orain arte, emakumeenganako zapalkuntzak dituen ezaugarri ezberdinez aritu gara, baita honen inguruan dauden ulerkera politiko ezberdinen inguruan ere. Gaurkoan, ekainaren 28 pasatu berri dugun honetan, eta transauziak duen nagusitasuna ikusita, gurean ere honen inguruan aritzeko eta orokortasunetik gaia aztertzeko beharra ikusi dugu. Baita honen inguruko gako nagusi batzuk mahai gaineratzeko ere. Goazen gaiarekin. Jakina da gaur egun transproblematika bat existitzen dela, ez? Zabalpen handia duen gaia da hau, transkolektiboaren baitan ere posizio ezberdinak agerikoak dira, estatutik ere translegearen trataerak polemika nahikoa sortu izan du, ez eta pixkat guk honi ere heldu nahi diogu gaia zertan datzan edo argitzen saiatzeko, ez? Horretarako gaurkoan bi gonbidatu izango ditugu gurekin, Nadia Perez eta Rina Kabeza, ongi etorriak, biak. Eta, saioarekin hasteko galdera orokorrenetik edo hasiko naiz. Zer da transproblematika? Zertan datza problematika honek? Erizea atzen aldi zen asko itzutiala transexualidadeen ingurun, baina hondiken ikustea gai hau tratatzeko orduan zailtasun batzuk daudela. Nik esango nuke transexualidadea o transauzixe materiala sexu-genero sistema bat inpozaute daukeulako. Sexu-genero sistema honen inpozaketik gainea ekeuna da gu nolako gehan definio, jendekin nola erremantzegean, atzen gure biziko gauz iseganak definitzen jula esango nuke. Batxe esan berra da gutako asko sexu-genero sistema honekin ez identifikatzik emate gatxula ondo ez o egon ezin batzuk bizitzea eta hortik atatzeko trans bezala identifikatzik laguntzaigula. Gainea transauzixen ingurun aipauerra da klase izaera bat daukela. Zatzen nintzuk heldu nahi dezun horta ez talako iguela segun ze gaitasun ekonomiko auki. Bestalde, nahiz eta trans bezala identifikau honek ez du arazo soluzionatzen, trans bezala identifikau ere zapaldute goten zeitzezulako. Sexu-genero sistema ontatiken forma individualin ateatzik ez du zapalkuntza goera hori gainditzen, baina bai egize dela biziraupeneako balizo duena. Gaina esan dezun horrekin ere, komentatu ez, transauzik zertan datzan, zapalkuntza behar zein da, nik uste evidentea dela oso larrian egoera bat dela, batez ere kolektibo hauek bizi behar duten egunerokotasuneko bortizkeri zapalkuntza ezberdinek, aurre iritzi ezberdinengatik erason jo puntu neotea, lanen txertatzeko dauden zailtasunek, termino juridikotan ere, aspirakuntza batzuk edo bizitzen neotea, ez? Baina hortaz aparte gainea, nik uste importantea azpimarratzea ere, transkolektibo hauek espazio politizatu askotatik ere kanporatuk izan diela edo behintzat ukatu zaiela bertan parte hartzea ez, eta azken finean ukatu zaiela ere beraien defendatzeko eskubide hori edo aukera hori ez. Eta nik uste importantea dela ulertzea egoera horren aurren transauzien fenomeno real bat dela eta guztiz logikoa ez, Rina asko esan duzu sexu-genero sistema hori inposatzen danen, erreakzio forman agertzen den erantzun bat dela eta da fenomeno bat reala, hori ezin da ukatu ez. Egia da, azken aldien edo azken urtetan, garaiek aldatu diela, edo modun batea esango genuke, eman zaion ikusgarritasune kolektibo hori gero eta zabalagoa dela, telebistan, hezkuntzan, hortaz aparte ere, gobernu aurrerako guztik ere horren aldeko posizio bat ere hartu dutela eta alde hortatik hobekuntza batzuk, termino kulturalago batzuk ezin dugula ukatu ez, baina horrek ere ez dola negatzen, esan duten bezala beste aldea edo jarrera eta ideologia erreakzionario batzuk ere areagotzen nahi diela, adibidez, lehen komentatu dutena ez, politizazio, espazio politizatu horietako aukera edo ukatzen adibidez, eta hori ere transauzin baitan kokatuko dukela, transauzie hori ere badala edo bizion zapalkuntza forma ezberdin horiek.
Bai, eta gaina gaure burue defenditzeko aukera hori aipau dezula, gehiago nahiko nuke ere politizaizun gaineko eztabaida askotan ikuspegi individualin eta borroka espontaneotan kokau ezen dela. Gaina trans pertsonoi gure bizitzek aurrea eman alizeteko trans kolektibuk azaldu izan zaizkigula bezeako espaixo ezela. Baina egisea espaixo hauek bakutzen identidadetik eta identitate horren defentsatik abiatzekuen politikak ematetuela aurrea. Claro, eske die politika batzuk identitate horren baitan eraikitzen dienak edo, kokatzen dienak diferentzia hortan jartzen dutenak arreta, kolektibo horiek edo sektore bakoitzak dituen diferentzia horietan, eta azkenen diferentzia horietatik behaietatik iten dutena da sujeto politiko bat eraiki, eta karo, nik uste bai aipatu beharra dela, azken finen horrek eramaten ditula olako gatazka batea, subjetibidade edo identidade ezberdinek estatun baitan aitortzan, pasteloi, abertzinek lortuko ontoki gehiago, eta benetan hori gainditzeko haindik limite askokin ikusten diela. Politizazioaren gaia atera duzu eta honek nolabait eskatzen du edo suposatzen du, posizio kontziente bat hartzea eta bertatik jardutea baita ere, Eta guzti honen baitan ere diferentziak egon badaudek. Zeintzuk dira eztabaidan dauden posizio edo postura ezberdinak? Leheno aipau bezala, posizizun disputa baten aurri gaude. Disputa hoxetan ordie ez dugu aurkitzen benetan transpertsonon problematiki behin betikoz gaindituko proposamen politiko bat. Eta gainea aipatzeko da, disputa hoxetan mutur banatan daudenak izen gure aitortza soziala ukatziz temaute dauden sektore reakzionazuk o transaktibismoa aurrea ematebenak evidentemente diferentik dila eta lehena guztiz gaitzez garri dela, honek atzenin demokrazisen marko ez du erantzute sola eta hor identitatin zakontziai. Eta honek evidentemente gure azkapen real bateako muga evidente batzu gozke. Eta esan dezun horrekin gainean ikustet importantea dela sakontzea, agertzen dilako oso postura polarizatu, batzuk ulertu daitezkenak, onura batzuk ekarri ditzaketenak kolektibo hauentzat, beste batzuk lekuik ez dauketenak, Lehenengo aipatu dezuna adibidezuk, izango zara posizio de reakzionario edo transfobok eukitzen dituzten posizio horiek, Esango genuke agertzen diela mugimendu identitario horien kontrako erreakzio bat bezala, baina ulertu behar dugu bereiek ere guztiz mugimendu identitario diela. Kasu baten indartzen identidadea izan daitekelako transidentidade hori, baina beste momentu baten indartzen identidadea izan daitekelako langile klasena, adibidez obrerismotik iten dana, edo eskuin mutur batek egin dezakena espainolismoa indartzen, Orduan, alde batetik hori. Eta kokatzea hori postura guztiz esan duguna, reakzionario bezala. Baina hortik aratago ere nik uste importantea dela aipatzea adibidez feminismo erradikalakin egoten nahi dan txoke hori, Feminismo erradikalan hauzien nik kokatuko nuke, feminismo erradikalak planteatzen duena bada emakumetasunen aldeko burruka bat, Eta urte askotan aurrea eramandon burruka bat izan da, emakumeen eskubideen aldekoa. Eta, momentu bat iritsi da, sexu-genero dikotomia hori zalantzan jartzen duen fenomeno batena, emakumetasune bea ere zalantzan jar dezakena, Eta momentu hortan sentitzen die nolabait mehatxatuta beraien emakumetasun identidade hori galtzeko beldur batekin edo, Arazoa hor da, emakumeen zapalkuntzan behan planteamenduen nola formulatzen da. Emakumeen zapalkuntza termino biologikotan kokatzen duten einen, gero reakzio hau sortu behar dute emakumetasun identitate hori indartzeko. Kontu da, emakumetasun hori, emakume izate hori, funtzio sozial baten esleipena ere badala, identitate bat da. Orduan, bada zerbait gainditu behar dena, identitate zapaldu bat gaina, emakumekola azaltzen galako gero errealidade sozial. Orduan, ulertu behar dugu, zentzue galtzen dola, identitate horien arteko talka bat eukitzek. Azken finen horrek dauken plasmazio politikoa dalako, lehen komentatena, aitortza sozialeako pastel hortan abertzeinek lortzen duen toki gehiago. Baino, benetan, ez dute proposamen bat
estatuko aitortza formal hortatik aratago edo termino legaltatik aratago identitate horien gaindipeneako. Orduan guztiz mugatu dien proposamen batzuk die. Eta era beren, beste alde batetik kokatuko genituzke, trans edo mugimendu hauen aitortzan alde egiten duten proposamenak, esan etena, pertsona batzuntzako edo onura batzuk ekar ditzaketenak, baino oso limitatu dienak edo guri behintzat okatzen zaiguna hori seinalatzea komentabetenagatik, ez? Azken finen, dien mugimendu batzu norbere identitateen nortasun espontaneo hortatik eraikitzen dienak, hau da, ni gaur egungo realitateen agertzen naiz pertsona trans bezala zapalduta, ez detelako bat iten sexu genero dikotomia horrek inposatu izkiten ezaugarriekin, eta espontaneoki sortzeten identitate horren baitan eraikitzen den nire burruka sujetue, ez? Baina, karo, kontunuki berraukuna da, hortik aratago zailtasun batzuk ematen diela, benetan transauzi soluzio bat emateko. Azken finen, hauen plasmazio politikoa bukatzen dolako izaten, identitate zapalduk estatu kapitalistan integratzeko proposamen bat mugatzen dalako edo bai eskubideen aldeko borroka batzuta edo ikusgarritasunen edo aitortza sozialeko borroka batzuta. Eta horregatik kokatzen nun badiela bi posizio polarizatuak agertzen diena, bik identitateen politika hori oinarri bezala dutena, baina oso posizio ezberdinetatik eta guk ere ikuspegi ezberdinetatik kokatzen ditugunak, ez? Baina bai bik seinalatu beharreko bakoitza bere ezaugarrietatik. Bai, eta borroka hauek pertsona asko eta askontzat onuragarri sekizen arren, realki diskriminazio horrekin bukatzeko eta beraz, sistema hori superatzeko proposamen politikoek ez dira mai gaineratzen. Alare, gerozta besoa klase diskurtzu etxertatzen zabaltzen, baina gure ustez, klase diskurtzu bat eukitzik ez du bihurtzen subjektu iraultzaile o kapitalismo superaukon subjektu baten. Orduan, asuntua, ez da klasea bezen bat jartzea gauzei, baizik eta proposamen politiko garatzea. Eta horretik guk kokatze dugu hauzi hau eta problematika hau sozialismo, eta ez berezko klase izate horretan. Bai, azkenen nik uste trans zapalkuntzai aurre egiteko gai izangoan subjetue antolatzeko, justo hori ez, zapalkuntza guztia aurre egingo dion programa politiko bat eraiki behar dugula eta programa politiko egikaritzeko subjetu edala antolago gara daukaguna. Orduan, azken pinen importantea dela, lehen komentatena, komunen ditugun horren baitan eta estrategi politiko egoki baten baitan bakoitzan zapalkuntzan soluzioako proposamena burutzea edo hori izan beharko zela ideia. Bueno, zertzela datu duzue pixka bat, ez? Ze postura ezberdin egon daitezken edo den gaur egun nagusiki mahai gainean, hoien eragin politikoen inguruan ere zerbait aritu zarete, eta hain zuzen horri, azkeneko horri helduz, nahiko nuke sakondu pixka bat horretan, ez? Nola uste duzue kokatu beharko genukela hauzia, transauzia hau? Bai, nire ustez, sexu-genero sistemia eraikuntza sozial bat danenin ezin da azaleko forma baten superau. Bakarrik superau alkoa eusteben harreman sozial horiek gainditza izenin. Harreman sozial kapitalista hauek gainditza izenin. Orduan bakarrik alkoholako norbeak bere individualtasun azke bat euki ez, eta ulertute hau bestekiko errespetu baten eraikikoa da. Eta anestazun reala, eta danontzako askatasune bakarrik posible izangoa zapalkuntzai gabeko gizarte baten, eta hau historikoki komunismo bezala ezautu izan dugu. Bai, nik uste azken finen hauzia dela, errealitateen agertzen diren partikulartasun guzti horiek edo zapalkuntza konkretu guzti horiek programa orokor baten baitan biltzen jakitea eta horri soluzio bat ematea, ez? Azkenen, ulertzea identitate zapaldu ezberdinek duten kausa komune, bazuk esan ezun bezala, ez, dominazio kapitalista hori edo izango zala, ulertzen dugulako kapitalismo bere indola adibidez sexu generon sistema bea horrek inposatu ditula funtzio izate sozial batzuk eta horren ondorio dela transauzi ez, eta orduan beharrezkoa dela kausa komunoi trans zapalkuntza daukena beste zapalkuntzekin ulertzea eta hori gainditzeko proposamen bat martxan jartzea ez.
azken finero idalako politika irautzaile bati dagokiona egitea, ez? Esan identitate ezberdinetan unibertsaletik daunoi haute eman eta horren baitan denon arteko antolakuntza bat garatzea dominazio kapitalista hori gainditzeko eta zapalkuntza gabeko gizarte bat sortzeko. Claro, horrek ez duna nahi esan da iraultza arte zai gelditu behar dugunik, baizik eta gaurdanik martxan jarri behar dugula politika, tresna eta lan ezberdinek, baina lan guzti horiek norabide estrategiko bat erantzun behar diotela, eta horregatik guretzako antolakuntza komunista indartzea da gaurdanik egiten dugun lan guzti hori norabide estrategiko horretan kokatzea. Eta aipatzezun bide hortan, gaur egun bizi dikeun egoerako hobetzeko neurri hosek zapalkuntzin marko strukturala gainditzekin batean berko luke be, iraultza honekin esan nahi dana da iraultza sozialistikin batean berko luke bela. Transexualidadi eta sexugenero disidentzisek eluke be izan berko arazo bat pertsonintzat, eta horrea behire epe labur da, epe luze baten mekanismo jarri berrik jau martxan, ez? Epe motz baten izen espaixo seguru batzuk eskainiz, eraso homofobo, transfobo zalauen berrik jau, eta epe luze baten antolakuntza komunista bat elikau berdeu. Ez dalako posible transpertsona da nontzako onuragarrisek izango neurrisek sistema kapitalista baten barrun, o posible alda norbanak urta kolektibuk behasen izete hori modu asko daten garatzi marko kapitalistin barrun. Ze puntutaino politika antidiskriminatoso hauek diskriminaizukin bukatze be. O danok aldauzkeu aukera berdinek ze izen eta zei nahi deun erabakitzeko sistema kapitalistin. Nire ustez, ez eskua argixe da, eta de hecho mai gainera nahiko nuke osasungintza unibertsal baten berrori, ez? Non transpertsona danok ukiko genukeen izarbidea, eta honek albidera ukozun pertsona bakutze bere trantzizisuen aieran ematia. Ze gaur egunin evidentida gaitasun ekonomiko batek definitzeula, ez? Pertsona asko eta askon trantzizisio hori. Nik igual bai bukatzeko edo gustako itzaikela esatea, nik uste dut gaina laburbiltzeko ondo haula, ez? Azken egota ez duen horrekin transhauzin gaineko eztabaida, gainontzeko identitate zapaldun hauzikin bezala, badala marko sozial kapitalista gainditzea behidako eztabaida, ez? Azken finen, burgesikiko indar korrelazioen aurrea pausuk ematea edo emate horren bideko eztabaida dela kokatu beharra aukeuna, klase borrokan dauken indar korrelazio horrek ere bermatuko dolako, kasu honetan transhauzin edo transzapalkuntza beha gainditzeko ditugun gaitasunek, eta orduan eztabaida azken finen hortan kokatu behar dela. Horrek esan nahi duena da, urgentzia politiko bat dela benetan zapalkuntza guztia hauek erreproduzitzen dituen sistema beha gainditzeko botere politiko bat osatzea, baina botere politiko horren eraikuntzan gaurdanik ja, errepikatu duen bezala, behar dien tresna eta politika guztik jarri behar ditugula martxan, eta elkar errespetun oinartuko den etika militante baten baitan hasi barraukula lanen, eta hori dena martxan jarri barraukula kontu neukitan norabide estrategikoa zein den, eta benetan zapalkuntza horiek gainditzeko proposamen horrekin edo. Bai, eta azken fina, gaiari pixkate itxiera emateko da azken ideia bezala remarkatzea berriro ere helburua izan beharko litzatekeela bakoitzak bere sexu identitate edo orientazioa modu askean garatzeko aukera izatea, ez? Anistasun erreal hori aipatu duzuen termino horretan, anistasun erreal hori lortzea, ez, benetan. Eta nik uste botatako ideiekin nahiko ongi laburbiltzen dela solasaldiaren nondik norakoak zeintzuk izan diren. Eta gaia nahiko korapilatxua den arren, nik uste baliagarria izan dela gaurko saio hau, ideia nagusiak behintzat argitu ahal izateko. Eta besterik gabe, hurrengoan gai gehiagorekin itzuliko garela, eskerrik asko gaur Nadia eta Rina gaurkoan egindako ekarpenengatik, eta hurrengoan ikusiko gara, ogu hemen.